Kurtso intentsibo honek funtsezkoak diren hainbat zuzendaritza trebetasunak indartzeko aukera eman digu. Gainera, ikastaroa berez, lankidetzarako esperientzia bat izan da. Ikastaro honen ostean, nirekin eramaten dudan erraminta nagusia da langilearen esperientzia taula laburpena. Azkenengo moduluan ikasi genuen langilearen esperientziari jarraipen bat egiteko taula laburpen bat, eta proiektuan aurkeztu dudana izan da taula hau Atlonera ekarrita. Modu horretan, planteatzen duguna da Atlonen pertsona bat sartzen denetik joaten denera arte, ze esperientzia nahi dugun izatea. Nuestro proyecto se llama UDAPA Origen y lo que queremos hacer es trasladar el modelo cooperativo de éxito de UDAPA al origen de la patata. La zona que hemos elegido es el Cuzco, porque hay más de 3.000 variedades nativas allí, creemos que es una zona con gran potencial. Beraz, entzuten ari zaretenoi, anima zaitezte eta hurrengo deialdirako izena eman.